Ez naiz ni eguneroko bat eramateko gauza. Kuadernoetan anotatzen ditut gauzak, bururatzen zaizkidanak, irakurketak eta bestelako datuak. Direla egin beharrak, direla telefono zenbakiak. Horiek denak dira nire egunerokoa. Bilbon eta Gasteizen bizi ondoren, 2005ko udazkenean bueltatu nintzen sorterrira. Unibertsitate garaian etxetik alde egin eta ordura arte tarteka baino ez nintzen itzultzen. 2005ko uztailaren 28an hauxe idatzi nuen kuadernoan. Igandean iritsi nintzen Ondarroara. Lasaitu egiten nau herrian egoteak. Nobelaren egitasmoari eutsi nahian nabil baina ezin. Arratsaldean lerro bakar batzuk lotzen ari nintzela txori bat sartu zait gelara. Horren hauskorra zen, bira eta bira, hornetan talka eginez. Leihoa zabaldu dut eta atera eginda. Iruditzen zait, ni neu ere, txori hura bezain nahasi nabilela. Orientazioa galduta. Gaur eguerdian gerrako pasarte bat kontatu didate. Omen zegoen Republika garaian sozialista bat herrian. Meabe esaten ziotena. Gizona txorien oso zalea zen eta txori kantariak ezten zituen. Hainbat eta hainbat txori kantari zituen. Behin, gerra garaian, bomba batek etxea hondatu zuen eta txori guztiak egan atera ziren. Ordurako meabe alde egina zen herritik. Zerbait magikoa izan omen zen. Leherketa gogor baten ondoren ehunka txori kantari kalean libre. Gertaera latz baten ondotik, beldurraren ondotik, zuntxiduraren ondotik, une batean alaitasuna jabetu zen kale haietaz.